Gernika Lumoko udalaren eta Gernika Lumoko euskara zerbitzuaren eskutik, ohiturari jarraituz, hasi dira idazlan kuadernoen irakurketa eta saribanaketa ekitaldiak. Lehenengo idazlan kuadernoen irakurketa eta saribanaketa ekitaldia apirilaren 8an izan da eta lehen hezkuntzako ikasleak izan dira. Magi, eskolatik irten eta gero, korrika batean etzera joaten zen, bere aitonaren istorio berriak entzutera. Ez zitzaion irakurtzea gustatzen, baina bere aitonaren historiak entzutea izugarri gustatzen zitzaion. Magi, eskolan zegoen bitartean, aitona Manolito istorio berriak pentsatzen geratzen zen etxean. Goiz batean, Magi, inoiz baino posago jaiki zen ohetik. Ilusioz eta irrikaz beteta zegoen arratsaldeko bere aitonaren historia entzuteko. Horregaitik, eskola orduak konturatu gabe pasatu zitzaizkion. Eskola amaitu eta pozik joan zen etxera. Bere etxea eskolatik oso urrun zegoen, baina oso harin heldu zen bere urtebetetzean oparitu zioten bizikletan joan zelako. Bere gurasoak lanean ari ziren. Etxeko zirrina joan zuenean, ez zion inor katea zabaldu. Aitona etxe barruan zegoen, baina ez zuen zirrina entzun. Bere gela barruan zegoen goiz eta arratsalde osoa, Magiri kontatu nahi zion, historia pentsatzen. Baina ez zuen lortzen historia amaitzea. Oso estresatuta zegoen, ez zuelako nahi bere biloba istorio barik geratzea. Magi oiuk hasi zen, atea zabaldu mesedez, eta orduan leihoei kolpeak ematen hasi zen. Aitona zegoen gelako leihoan hain zuzen ere. Aitona kolpak entzun, erlojua begiratu eta esan zuen. Magi eskolatik irten da eta ez diot atea ireki. Aitonak atea ireki zuenean, bezarka handi bat eman zion Magiri. Etxe barrura sartun eta aitonak Magiri esan zion ez zuela historiorik kontatzeko. Eta Magik esan zuen, lasai egon aitona Manolito, ni lagunduko dizut historia amaitzen. Aitona posposi jarri zen eta Magi eta aitona historia amaitu zuten afaltzeko ordua baino lehen. Aurtengoa, 24. idazlan kuadernoen ekitaldia da. Esan behar da gainera, apirilaren 14 bitartean, Gernika Lumoko arkupeetan, 24. idazlan kuadernoen portada edo azal lehiaketara aurkeztutako lanen erakusketa berezia duzuela ikusgai.